Eguerdion eta eskerrik asko Prentxaurreko honetara etortzeagatik. Prentxaurreko honen bidez, azaroaren 30-ko antolatu dugun elkarrekin egunaren berri eman nahi dizuegu. Emakumeak jarduera fisikoa egitera bultzatzeko antolatu dugu egun hau, udaleko kirol eta parekidetasun sareak, urrenez urren ondoan ditudanak. Azaroaren 30an izango da, goizean eta kiroldegian bertan, eraikin honetan. Aurreko urteetan ere antolatu izan dira halako ekimenak. 2022an adibidez, zoru pelbikoaren inguruko ikastaroa antolatu zen. Harrera ona izan zuen, oso ona esango nuke. Eta gaur egun, hori bera, ikastaro hori bera, emakumeon etxean bidez han eskaintzen da. Iaz ere, entrenamendu funtzional saioa egin zen, kalean, Mikel Laboa plazan. Aldundiak bultzatutako emakumeok mugimenduan kanpainarekin bat eginda. Eta gatozen aurten gora. Aurten, elkarrekin eguna, lehen esan bezala, izen horrekin antolatu dugu. Gero, libanak, kirol teknikariak, emango dizkio xetasunak eta azalpen gehiago. Horren aurretik, elkarrekin programaz hitz batzuk egin nahiko nituzke. Elkarrekin leloa aukeratu dugu. Kontzeptu horrek beak, hau da, elkarrekin, berak ekintza alde batetik eta komunitatea barnebiltzen dituelako aproposa egitu zegu. Eta aurten ez ezik, datozen urteetan ere, emakumeak jarduera fisikoa egitera bultzatzeko antolatzen diren ekimenetan ere lelo horixe bera erabiliko dugu. Hemen dauzkagun kamisetak, gerora erakutsiko dizkitzugun kamisetetan ikusten den moduan. Elkarrekin dena errazagoa da eta programaren bidez usurbilgo emakumeen batasuna eta komunitatea landu nahiko genituzke. Zapatila jantzi eta dozen jarduera fisiko egitera animatuz. Bale, nik baina inoak esan bezala zehaztasun gehiago emango izkizuet. Esan bezala eguna azaroaren 30 izango da, goizean eta kiroldegian. Bi ekintza osatutako eguna izango da. Hasteko, goizeko 10etan entrenamendu funtzional saioa egingo da, MOF gimnasioak zuzenduta, Ego Alvarado teknikariak gidatuko du saio hori. Eta esan beharra dago, maila guzti zuzendutako saio izango dela, emakumeei pixkat zentratutako saio bat, eta hoxe, mundu guztia ongi etorri izango dela. Eta 11etako batekin jarraituko dugu, 11etan hain zuzen, pixkat indarrak rekuperatzeko, eta 11etako horren aurretikan taller edo, Andoni Zubelia nutrizionistak pauta orokor batzuk emango ditu, emakumeai eta jarduera fisikoa zuzentzeko elikadurak edo nutrizioak nola izan beharko luken, labur eta simple, baino beha gidatuko du, eta gero bai 11etakoa prestatu eta noski jan egingo dugu. Antolaketa errazteko izen emate berikiko da gaur bertan, galdetegi esteka baten bitartez, eta bezpera arte egongo da irikita, hau da, azaron 29 arte. Eta, parte hartzaile guztiek oroigarri gisa edo kamisetatxo bat emango dute. Eta, hoxe, bukatzeko, hainoak esan bezala, datozen urtetan ere programa honei jarraipen eman nahiko genioke ekintza ezberdinak antolatuz, parekidetasun sailak eta kirol sailak. Eta aurre ikusten da, ikastaroak, hitzaldiak, tailerrak eta modu ezberdinetako jardueren bitartez dinamizatzea programa hau.